Urtero bezala festa batzar bat sortze dugu, eta hori hasi izan biltzen guain dela hilabete bat, hau da ekainan hasieran, baina horren aurretik lan asko dago, bai bonberenak iteun lana kontzertuk lotzeko, bai jendeek ja aurretik etxeko lanak inda ekartze ditu, geho azkeneko 2 hilabete hauetan dena aldan azkarren egin izateko eta festak, zuk esatu zuen bezala, guaindik hilabetea baino gehiago falta aurkezpena egiteko, baina ja esan dezakegu dena lotuta daola. Eta bilera batzar hortan, astetik astea biltzen jutegea, pauso txikik ematez, baina azkenako lortze dugu kartela etxita eukitzea eta festak osatu eukitzea. Ez, egia esan, bai auzon eta bai auzon ibiltzean jenden partetik aportazioa handia dago, eta jendeek desinteresatuki bere partea jartzeu eta egia esan oso azkarritea eta jenden laguntza asko eskertzea eta festak aurre ematik jegoela. Beti saiatzea urtetik urtea kartela geozta kompleto goba lortzen eta aldan eta publiko handiago iristen. Eta hasiera baten igual gaztentzat zuzendua izatezan gehiago, baina guain saiatzea eta etxeko txikintzako de ekitaldik sartzen, bai lehen urten paiaso sartu den itun, aurten zirkoa dago, magoak, ume jolasak egoteia, eta beti saiatzea aldan eta publiko handina iristen da ni uste lortu deula. Beste auzokin alderatuta, ni uste auzo honek duen berezitasuna da, jenden parte hartzek lortu arazi emategun guztia. Hau da, kontzertu maila desberdin bat, ekitaldi desberdinak, aurten sartu dugu auzo arteko herrikirolak, hori gain arte ez da sartu eta horrekin da lortu nahi dugu bestea auzokin parekotasun bat lortzea. Baina ni uste kultur mailan lortzeala berrikuntza nagusinetakoa auzon arteko herrikirolak dira, horrekin da lortu nahi dugu pixkat auzon arteko elkarlana, eta beste berrikuntza bada, guain dela 2 urte izan zen bezala Sputnik plataforman 2. CD presentatuko deula, eta ostiralen kontzertuk izango dela Sputnik 13 kontzertu guztik.